Gernikalumoko segundo eta musikaskolak 2008 bat 2008 bat 2008 denporaldirako edo ikasturterako matrikulazio epea zabalik duia da, iraiaren amarrera bitartean eman daiteke izena, beti ere tokia edo plazak izan arte ume eta nagusientzako eskaintza zabala eskaintzen da. Instrumentu sinfonikoak, pianoa, klarinetea, flauta, beste batzuen artean, instrumentu folklorikoak, txistua, alboka edo tamborila, eta musika elektriko tailerra, basua, gitarra elektrikoa, bateria, musika korala edo abez bat musika ere landuko da, akordeoi orkestra edo banda zein fanfarria ere ikasi izango da, besteak beste. Iru eta sei urte artekoentzako entzako ikastaroak daude, baita lau eta sei urte artekoentzako entzako eta ikastaro monografikoak iru urteko umentzako. Ahots teknika eta baita panderoa besteak beste. Ordutegia esan bezala, iraiaren amarraren aurretik izena emateko, musikaskolan bertan goizeko bederatzezatik arratzaldeko ordubiak bitartean eta arratzaldez lauetatik sortzietara.